Gaur ere Senpererat itzuli behar dugu, badakizu asteburuan herri urrats ospatuko dela hementxe, Senpereko aintziran, eta hiru belaunaldi bildu ditugu hemen, Austin, Veronika eta Anari, hiruak senpertarrak eta hiruek ongi ezagutzen dituzte ikastolak eta herri urrats. Eta bai, Austin ikastolen sortzailetarik izan zen, Veronika bere alaba lehen ikasletarik, orain andereñoa da, eta Anari bere ilobak kanboko ikastolan ikasten du. Igandean 29. herri urrats, eta Euskararen botoila nola ikusten duzu, erdi betea ala erdi hutsa? Jadanik ikusten dut bizi dela, erdi hutsa edo erdi betea, nunbait da sustraiak berriz hor direla eta ateratzen ari galtzerzienak, eta botoila ikusiko dugu betea eskola osoan denak euskara zariko erela eta hori normal den gauz bat da. Aski positibo ikusirik jendea izigarri alde dugula, euskararen zerbait egin behar dela pentsatzen dola jendeak eta gero eta gehiago. Eta bertze batzuetan, nire ikasleekin, hain naizelain nire egunerokoan batzutan iduritzen zait, hor gure ikastola dela ugarte tipi bat, euskararen ugartea eta hori hor ere borrokatu behar da. Austin, zuek maite duzue eskoraz mintzatzia, baina eskoraz idaztiare eta hor bauzuet testu bat, herri urratseko lagunentzat? Hori da, dola 26 urte idatzi nuen. Ez dezagun utz xautzera uda behia, ikas, erakas, sortaraz, beraz, euskaraz. Hitz gutitan gauza frango erana da? Hori da. Zuk Veronika ongi ezagutzen duzu herri urrats kasik astapenetik, herri urrats 2012, nola bizituko duzu? Lanean, goizean, pentsatzen dut, biztanda gustura egiten den lana dela. Gero ni baino gehiago badira lanean aitzen direnak, jan behar da urte osoko lana dela antolaketa hau. Eta bai, herri urrats besta eta lana, egun hauetan dena prestatu dute, milaka laguni ongi etorria emateko igandean Senperen, helburua Salvador ikastegia laguntzea, 5 milioi eta erdiko lanak eginen baitituzte ikastola hori berritzeko eta haunditzeko.